Ongi etorri Edelbidez Digital Plusen beste bideo tutorial batera. Kanban interaktiboarekin nola lan egin ikusiko dugu bideo honetan. Txartelen bidezko sistema bisual bat da Kanbana. Lan prozesuen bilakaera kudeatzeko balio du. Zure ikasleei aukera ematen die haien zereginak banatzeko eta antolatzeko. Eta zuri, haien lanari jarraipen pertsonala egiteko. Lehen hezkuntzako fanfesten saioa hasi ondoren, egin klik liburu digitalean edukira sartzeko. Ikasteko egoera bakoitzean, zure ikasleen Kanban interaktiboa ikusi ahal izango duzu ikusi Kanbana botoia sakatuta. Kanbanaren barruan, ikasleetako bat aukeratu dezakezu, goiko aldean, haien banakako Kanbana ikusteko eta egiten ari den lanari jarraipena egiteko. Ikasle gisa ere ikus eta erabil dezakezu Kanbana. Egin klik ikusi ikasle gisa aukeran. Lehen hezkuntzako txarteletan, ikasteko egoera bakoitzeko zereginak aurrez kargatuta daude. Lan prozesuak aurrera egin ahala mugitu baino ez dira egin behar. Ikasleek zereginak gehitu ditzakete, gehitu zeregina botoian klik eginda. Irekitzen den leihoan, zeregina idatz eta pertsonaliza daiteke, kolorea eta emotikonoa editatuta. Azkenik, egin klik gehitu botoian. Txartelen edukia aldatu egin daiteke, editatu menuan klik eginda. Liburuko menura itzultzeko, egin klik irten aukeran. Hurrengo tutorialera arte.